Nahi duguna, berarekin hitz egin, abertzi asmoa duten, bakorrekin, eta orain udan datorrenean, zer egingo duten. Hogeita seiko apirilaren 21 elkarretaratzea egin genuen Donostia ospitalean. Bertan, salatu genuen Donostialdeko esiko EAG-en egoera katastrofikoa. Hau da, Donostialdeko erakunde sanitario integratuko etengabeko arretaguneen egoera katastrofikoa. Datu bat ematearren. 2024ko txanden 126an medikuen falta izan zen. Bide batez, arloko arduradun Maite Martínez gerentearekin bilera bat egitea eskatu genuen. Egoera hori konpontzeko planteatzen duten alternatiba ezagutu ahal izateko. Hilabete joan da dagoeneko, eta ez dugu erantzunik jaso. EAG-a, etengabeko arretaguneak medikurik gabe edukitzeak arriskuan jartzen du herritarren osasuna, eta ekitatea uzten du, zerbitzuetara iristeko zailtasunagatik, eta gehiegi kargatzen ditu ospitaleko larrialdia. Normalduko aldugu osasun arretako zerbitzuak medikurik gabe izatea. Grebetan eskatzen diren gutxienekoak ere, betetzen ez dituzte osasun arretako zerbitzuekin konformatzen alda Osakidetza. Noiz arte adabakiak, peonadak, bete gabeko txandak eta bar, egiturazko arazoetarako, benetako egitura konponbiderik proposatu gabe, Osakidetzako buruen konponduko da, hitzak onak izan arren, errealitatea oso buru gogorra da, eta justu kontrakoa erakusten digu. Aseguru pribatuen kontratazioak gora egiten ari da. Osasun zerbitzu publikoen narriadura progresiboaren ondorio. Era horretan, osasun zerbitzuetarako sarbidean ekitatea uzten ari da, desberdintasunean sakonduz. Zer gertatuko da honetan? Gehiago murriztuko da dagoeneko murriztuta dagoen hori? Donostialdeko osasun publikoaren aldeko plataformek ez dugu onartuko osasun publikoaren narriadura planifikatua. Horregatik, egin dugu gaurko elkarretaratzea. Eta adi egon, aurrera begira, Lasarten, Errenderin, edo Hernanin egingo ditugun deialdiei. Konbidatuta zaudeten noski horietan ere parte hartzera. Kalitatezko osasun publiko euskalduna nahi dugu.